Eta aurrera jarraituko dugu Zesatek taldearen Kantuz eskertu izeneko abestiarekin urrengo parte hartzaileak ere prest daudelako dagoeneko agertokira irtetzeko. Gainera, kantarin badute aurrez esperientzia eta gehien kostazaiena dantza ikastea izan da, baina gaurko primeran prestatuta ekarri dute guztia, beraz, txalo zaparrada bat eurentzat, badatoz eta. Apa laukote! Ederto neskak! Oazen aurrera, mesedez. Bueno, ya está. Nervioak kenduta, primera egin duzue gainera, pozik egoteko arrazoia daukazue, Bai, ezta? Bai. Bueno, non ensaiatu duzue zuek, a ber, kontatu. Eskolan eta Zubijanan. Ah, Zubijanan, eta zegatik Zubijanan, bai, kontau. Ainizeren herria delako. Ah, vale. Eta Zubijanan ondo, ezta, ensaiatzeko? Bai. Eta eskolan, patioan, ingeleseko klasean, non? Patioan, ezta? Bai. Joe, oso langileak zuek, Horen ikusi dugu emaitza. Bai, ezta? Ondo egon da? Bai. Beitu. Bueno, neskak, bagoaz, bakasteitzera? Bai? Venga, guazen orduan. Venga, batxalo berori hauendako ere, oso ondo egin baitute.